kanpainako bozketa kalera atera dugu. Eta ikasle bakoitzak 3 liburu ekarri ditu eta mahai horietan jarri ditu. Mahai horietatik ikasle bakoitza liburu bat hartu eta orain irakurtzen ari dira. Edurne López, Michelle Arnedo, Fernández, Naya Fernández, Irene Hernández, Nora Matute, Odey Vázquez, Olaz Robredo, Hartzen dituzuen maietatik gero utzi bertan, mai berdinean liburuak, ados? Venga, irakurtzera. Gamarxara beti liburu. Zertan zabiltzate? Gur kanpainako botoak ari gara zenbatzen. Eta nola doa kontua, zaila da, erresa da? Erresa, baina beraiena pizkatzen. Eta norari da ateatzen hemen irabazle? Ez dakigu, edo Ema